Lan mundura oso enfokatua dago, hasiera-hasieratikan gaude lanak iten. Eta kasu errealak jartzizkigute. Ontxe bertan 10 pertsona gara eta 10-etik 4 pertsona izen dira praktiketan egon direna aurretik. Egin behar deun azkeneko erronka hontan, aigea identitate visual korporatibo bat iten, egitazko komertzio batentzako ebai, guk bilatu behar izan deuna. Betidanik aukin dugu praktiketako jendea, ez? Eurek normalien ekartzen da freskotasun puntu bat, eta hori guretzako oso ona da, ez? Batean etortzen da gazte bat, ez? Eta deko beste ikuspuntu bat, ezberdina. Bigarren mailan ikasle guztiek egin behar ditugu praktikak, graduatu ahal izateko eta orduan ja bagoaz esperientzia horrekin, ez? Uzitugu ondo funtzionatzen da bela, lan egiteko gogoa dekiela, eta ja taldeagaz ondo moltatzen dan, ez da hori zure begiak ez ikusi dozunez, aukera aukin dabe hemen geratzeko. Ni diseinu grafikoko mailako zikloa ikasten ari naiz, komunikazioko karrera bat inun, kazetaritza ikasi nun ere kasuan. Jentia oso komplementatuta etortzen da, ez? Badu jentia lehengotaz kazetaritza ikasi dauena, edo baita ingeniariak, ez? Diseinatzeaz aparte beste zozertin dakila. Azkeninen guke hartzen dugu zen lanak oso handia dira. Kanpaina baten atzien beti dau, webgune bat, dau animazioa, dau katalogo bat, ez da horrek bai edo bai lanak hobetzen dago, ez? Lantalden ere lan asko iteia, eta ja bazoaz pixkat esperientzia hartzen. Lantaldeko kide bakoitza nola funtzionatu dezakeen ezautzen. Publizitate munduan landanak talde lanean ateaten dira, ez? Eta naiz eta bat diseinatzailea dukin, derrigortuta dago programatzaile batekin harremana mantentzen edo sormen ardunakin. Oso esperientzia ona dela, oso aberasgarria izan da. Eta guretzako oso onuragarria da, segugaz ikasi dago, ez? Eta orduan ja hasiera batetik badaki nola moldatzen gara. Teko zuenan olako relazioan ikastetxe bategaz eta eurek esaten dut zuenan bitu mutiko hau edo neska honek primera egiten dau lan edo gogotsu dabil. Zentu hortan oso aberasgarria da eta ni oso pozik nago.